Kaixo, Hezkuntza Sailak gurekin harremanetan jartzeko irakasle.eusera bidaltzen dizkigu mezuak. Hau da, irakasle bakoitzak daukagu posta helbide korporatibo bat. Eta orain ikastaroarekin, Moodle-gunetik iristen zaizkigu mezuak irakasle.eusera etortzen zaizkigu. Adibidez, atazaba zuzentzen badigute, komeni zaigu adigotea ikusteko ondo egin dugun edo zerbait zuzendu behar dugun. Eta hori irakasle.eusera etorriko zaigu. Batzutan, posta helbide bat baino gehiago kudeatzea kostatzen zaigu, eta komeni da irakasle.eusera iristen zaizkigu mezuak birbidaltzea automatikoki gure posta pertsonalera. Eta horrela, errezago izango zaigu kudeatzea bi kontuak. Bueno, hortarako egingo duguna da, Office 365era sartu. Sartuko gara, saioa hasi, eta hemen datuak jarriko ditugu. Hemen Office plataforman gaude, onlineko plataforman, eta posta elektronikoa Outlook da. Aplikazio hau da. Sartuko gara, eta nahi esango diogu, ona iristen zaizkigu mezuak bidaltzeko gure posta pertsonalera. Edo ikastetxekora. Hortarako ezarpenetara joango gara, ezarpen guztiak, eta hemen daukagu birbidalketak. Esango diogu baietz, gaitu nahi dugula birbidalketa, eta hemen jarriko dugu gure helbidea. Listo, egin dugu. Hemendik aurrera, guztiak bidaliko dizkigu gure postara. Nahiko banu, beste bat egin, arauen bidez egingo nuke. Arau bat gehitu, izena eman, esango diot ona iristen diren mezu guztiak bidaltzeko honi. Eta hemen jarriko nuke beste helbide bat. Bueno, espero dut, hemendik aurrera, irakasle.eusera iristen zaizkigu mezuak ondo kudeatu ahal izatea. Agur.